Lehenik eta behin, eskerrik asko guztioi gaurko ekimenean parte hartzen uzteagatik. Guretzat, ohore bat da, naiz eta fisikoki bertan egon ezin izan. Ekitaldi honetarako gutuna hau idatzi behar nuela esan zidatenean, sekulako oroitzapenak etorri zitzaizkidan burura. Guztiz haseko ninduten momentu eta pasarteak zuekin guztiekin pasatakoak askegunean. Oroitzapen hunkigarria eta sentikorra benetan. Eskerrik asko guztioi. Gogorapen horiek guztiek, zuek guztion artean, bete zenituzten zeuen artean, adore eta konpromisoa izan zen, askeguneko esperientzia baliagarria bilakatu zuena. Zuek guztion konpromesuak egin zuen, biharko herri erresiaren lehen aletxoa osatu zuenak, zuek denak izan zineten arduradun hasieratik. Zoritxarrez, asko dira urtaro honetan ere epaitu eta zigortu nahi dituzten Euskal Herritarrak, euren militantzia politikoagatik. Ehunka eta ehunka gaztek erabaki genuen, gure eskubidea izan da, gazte militantzian tinko mantentzea. Eta horrek egiten gaitu duintasun osoz, zigortu nahi dituztenei, inongo lotxari gabe, gure nortasuna adieraztea. Ez dugulako ezer ere ez ezkutatzeko, eta biharko Euskal Herri libre eta askean sinesten dugulako. Honekin batera, animo besarkada eta musu bana helarazi nahi genieke, gazte zigortzea arriskuan dagoen bakoitzari, baita euren senitartekoi ere. Burua tente eta duintasun osoz, militante politikoak izateagatik epaituko zaituztetelago. Baina harro gaude egindako lan politikoagatik, gazte militantzian parte hartzeagatik, eta hori ez digute inoiz kenduko. Haupa maitiak, animo eta utzi. Epaiketa eta zigor politiko hauek guztiak gelditzea posible egin behar dugu. Eta oso ondo goaz. Gure inguruetako bazter guztiak nahastu eta ingurukoak animatu eta gurekin batera elkartasunetik konpromisora salto bat emanez. Jarrera desobedienteak erakutsi eta herritik sortzen ari den uholde hau betirako hautsiezina izango da. Harresi bat osatzera joateko aukera bikaina daukagu. Sinisten dugulako eta zuengatik errealitate bilakatu daitekelako onenak zarete. Zuengatik, zuei eskerrik asko bihotzez. Ez ahaztu eredua zuena dela eta gure herria. Guk bai maite zaituztegula. Gora Euskal Gazteria! Gora! Gora herria erresia! Gora! Oier Lorente, Dueñaseko espetxetik.